Olentzero batzuen atzetik eta beste batzuen aurretik. Honek dio, etxean gure aurretik ibili da, afaltzetik itzultzen etxean hanka arrastoak zeuden, eta guk zapata prestatu gabe genuen, ez, oparirik gabe utzita aldegin digu, bueno, amara honetik zerbait iristen zaizuen. Etxez etxe ibili da Olentzero gaur gauean, orain segurazki atxeden hartzen arituko da, dagoeneko, zenbait kasutan marido mingik ere lagundu du, eta egin dute bien artean, opari banaketa hori, 21. mendean gauzak horrela daude, Olentzero ja ez da bakarrik ibiltzen, marido mingiriken ibiltzen da, edo izan da Olentzero emakumezkoren bat ere, bueno, badakizue gauzak asko aldatu dira, itxurari erreparatuz gero ere bai, bizar himsterrarekin ikusi dugu Olentzero, edo gaizki moztutakoarekin, edo bizar zuri handia luzea duela iparraldeko beste pertsonaia baten antza hartuz. Olentzero aldatzen ari da, batzuen gusturako, besteen disgusturako, baina Olentzero beti da Olentzero, gure mitoa. Aitziber Salinas, kaixo egunon. Kaixo egunon. Eta gaur Xabier Kerexetarekin etorri zara. Hori da, mitoaren errealitateari erreparatzeko daukagu gurekin Xabier Kerexeta, berak geografia eta historian lizentziatua da, Eusko Ikaskuntzako bazkidea, eta bere ibilbide profesional luzean kultur ondarearen kudeaketa eta kultur ondarea goratzeko lan ugari egin ditu. Batez ere ondare historiko eta etnografikoak aztertzen ditu Xabier Kerexetak, zehatzago mitoak bezalako ondare ez materiala. Egunon, Xabier. Hala, egunon. Ondo portatu altzaizu Olentzero. Bai, ni oso txintxoa naiz, orduan, bai. Dena, eskatutako guztiak ekarri dizu. Bai. Ikusi duzu Olentzero? Ez. Txintxo portatzen gareneak goiz joaten gara, joera. Ez material izan da zure kasuan, ez? Bueno, materiala emaitza, orduan pentsatzekoa da. Bera ez materiala, ez? Bueno, esan dugu, bilakaera izan duela azken aldian Olentzerok, Bai. ezta? Era guztietako Olentzero ikusten dugu, gaur egun gure etxeetan, baina jatorriari buruz eta jatorriari begira jartzen bagara, Xabier, neguko solstizioko enborrari lotuta dago, beti kasu guztietan Olentzero, horrela ikusi behar dugu? Bai, esango nuke baietz. Beti ez dakize hainbat jatorri erabili daitezke edo mito oso zabaldua da, baina gehien bat Eguberritako enborrarekin lotua dago, bai. Eta gainera ikazkina omen da ikatza egiten du, baina gehiago agertzen dira egurrak eta enborrak ikatza bera baino. Dokumentatuta ere badago, enborra eramate hori, ez da? Bai, hori toki guztietan, guztietan. Pirinioetan behintzat, toki askotan egiten zen, gauan jartzen zen enbor bat, zutan, eta gutxienez gau osoa, tokien arabera izan ziteken urte berri arte, toki batzutan baita errege gauera arte, hau da, 12 egun zutan, batzutan enborrak sustraiak eta guzti horrek badu beste simbolismo bat, baina eta beti iten ziren gorde, eta gero gaitzak edo zirenean berriro jartzekota. Orduan simbolismo handiko elementoa da zutan jartzen dugun enborrarena. Esaten da Olentzerok ikatza bezalako opari pobreak edo eramaten zituela, baina dokumentatuta dago eta jasota oso opari polita eramantzuela estalpera bertara ere. Irunen gainera, Irunen jasoa da oso historio, niri oso polita iruditzen zaitez. Olentzero omen zen ikaskilia eta egurrak eraman omen zituen Jesus aurra zegoen tokira, eta zu egin men zuen. Eta Ama Virginak san men zion. Olentzero, zuk egin diguzu erregalorik onena, hotza geundezen eta sua egin diguzu, hau da sua egitearena, hori oso gauza simbolikoa da. Eta enborrarena Katalunian da ere oso errotua dago, ez? Oso errotua dago, baina hor beste evoluzio bat eraman du, ze, klaro, hemen hori ez enbor horretatikan eta personaje bat daukagu, baina personajea bera da enborra bera, el tio, deitzen el tio da, enbor bat, soka bat, soka da enborre katalanez, zutan jartzen zena. Eta han makilka jo eta kaka egiten zuen, baina egiten zuen kaka ziren turroia, mazapanak, eta gaur egun denetariko eta aurretik jaten eman behartzaio, gero ongi emango baia du, eta olako ohitura dauzkate, ez? Bai, olako ohitura dituzte, baina, klaro, hor evoluzio bat dago, lehenago enbor bat zena, orain, ja barretina jarri diote, begiak, pipa bat ere, bai, klaro,
hemen ere lotzen da, suaren zera hori, oso simbolikoa da, baina, makilka jotzearen gaur egun, personaje bat edo astotxo itxura hartzen duena batzutan oso violento egiten omen zaie, baina, gaur egun beko zurik ez da izaten etxeetan, eta orduan suaren simbologia hori galdua ala, pues bestelako simbologia hartu ditu, eta oso gizarte konsumistan bizigera, eta beraz, erregalosko ekartzen digu. Claro, duela urte hor lentzerok etzon erregalorik ekartzen, ez baldin bazen su hori, claro. Eta nola gertatu da hori? Nola bapatean olentzero ikazkina horrek, oparia patineteak, PlayStationak eta horrelakoak ekarri? Oso interesgarria da, ez dakit oso bapatean izan zen, prozesu pixka graduala izan da, nik esango nuke 70 urtetan, gero horrez dago zehazterik, ez, batzuk data bat jartzen dute, beste batzuk ez, da ikastolarekin lotzen dela, eta horrazten da, opari ekarle, lehenik eta behin, gizarte konsumista batean bizigarelako, zetuela 100 urteko gizartean etzegoen oparirik, igual etxe burges batzuetan, pues igual bai, baina desde luego baserritarren eta langileen etxetan etzegon erregaloaren kontzeptua bera ere etzen existitzen, ez urte betetzetan, ez festetan eta. Sua egiteko enborra izatea nahikoa opari izango zen orduan. Bai, hori da. Bai, ez pentsa oso enborra hundiak eta hautatzen zituzten, garrantzi hundia ematen zioten horri, gaur egun hori iruditzen zaigu gauza bat, en fin, ez kuriosidade bat. Zurik ez daukagulako. Claro, besteak beste sua ere galdu dugulako. Bestela daukagulako sua, ez? Claro, hori da. Orduan, elementoak aldatu egiten dira, gaur egun ez dakite umeak zer den ikatze, gurrikatza edo nola egiten den. Beste toki batzutan esaten zuten otea ekartzen zuela eta igitaiarekin joaten zela, eta tximenitikan sartuta igitaiarekin lepoa moztu egiten zietela espazegoen etxea txukun eta garbi. Claro, gaur egun umeak igitaia zer den ez dakite, otea zer den ere, seguro asko ez dakitela. Claro, orduan, zein geratu da elementorik rekonozibleena edo ez ezaugarriak dituena gaur egun guri zentzua ematen digutenak, eta orduan hor erregaloak ekartzeko funtzio hori bete edo ezarri diogu, eta oso ondo funtzionatu du argi dago, ez? Orduan horrek iraundu interesagatik, ez? Azkenean, erregaloak interesatzen zaizkigulako. Bai, argi dago, eta horregatikan gero eta gehiago, eta horregatikan batzutan ematen du sesiotan dabiltzala erregemagoekin, baina etxe askotan ezkenean komplementario birtu dira, elkarren osagarri dira, ez? Zenbat erregalo egin behar omen diren, ez? Hori, baina, claro, hori da gure gizartearen ajeak, duela 100 urte erregek ere zuten erregalorik ekartzen. Beraz, mugarria 70. hamarkadan edo jartaiteke? Bai, orduan hasten da, eta hasi da zabaltzen, hori, opari ekarle modura, kantatuta egiten zen, ja herri gutxitan, Bidaso aldean, bai Nafarrokoan, bai Irun, Hondarribian, Oiartzunen, kantatu eta egiten zen, baina duela 100 urte herri gehiagotan dokumentatu zegoen eta hori galtzen ari zen. Baina gero, 70 honetan beste funtzio bat gaur egun oso egokia iruditzen zaiguna, gehitu zaiolako, orduan hasi da berriro zabaltzen eta gaur egun Euskal Herri osoan aurkitzen dugu. Kantuarena esaten duzu, ia galtzea hartzeela, 70. hamarkadorretan, bai, eta hor beste berpiste bat eman zitzaion. Bai, claro, berpiste bat eman zitzaion, beste, de hecho, nik ez dakik gaur egun askorik kantatzen den, kanta igual ez da askorik entzuten, personajea ikusten dugu, beti erregaloekin irudikatzen dugu, zako handi batekin eta, baina kanta nik ez dut askota... Ikastetxe kantuak, etxez etxeko kantuak? Bai, baina... Atzo makina bat tokitan egin zuten hori? Atzo, bai, baina makina bat tokitan, baina askoz gehiagotan ikusi dugu personajea, baina kantarikan gabe, gainera horre sortu dirak, zaro, Jesus jaio zela esaten du, eta batzoi etzere iruditzen egokia umei erakastea Jesus jaio zela, hori erlijioa delako, orduan ez dakit olentzero zer den, baina tira, ez? Bera, ni apuntantu naiz frantsesean eta berriro ere, eta, badugu lektriz bat esaten dena, ez? Frantses bat, arekin mintza praktika eta egiteko, eta galdetu zigun, egu berritan zer egiten zen, eta batek esan zuen, olentzero, zeko olentzero, eta bereak esan zuen, pues, el portelikado, eta nik esan nion, ez, olentzerok egiten diguna da, ez? Anuntziatu Jesus jaio dela eta menditi jaisten dela horretarako. Eta beste esazu, hori zuk esaten duzu. Ez kantak. Bai, kantak esaten du, baina hori gaur egun inporta zaiguna da erregalok ekartzen ditula. Eta olentzeroren kantuak ere nola aldatu dira? Berzio gehiago badaude. Asko aldatu dira, eta ipuinak. Berzio zer batzuk galdu dira, orainik dakidala Oiartzunen ez da kantatzen hori Andrea Bazuela eta Andrea Karropak kendu dizka esaten zuna, edo gutxikitan idilak eta estuak beren karruakin ezin karriaturik zagi arduakin. Gaur egun zagia zer den ere asko gero ez dakite, eta
Orduan, bueno, pues, asko aldatu da asko aldatu da, bai. Dudarik gabe, bai. Xabier, zuk esan izan duzu mitoak egia kontatzen dituzten gezurrak direla, eta zer egia kontatzen digu Olentzerok? Bueno, nik eta beste batek, bai, ez, mitoak balio digute errealitateak esplikatzeko. Claro, errealitateak aldatzen direnean, mitoak edo aldatzen dira, edo desagertu egiten dira, ez? Funtzio hori galtzen dutelako. Eta Olentzeroren mituak, garai batean, ez da inaspaldikoan, baina duela 100 urte kontatzen zuen hori ez, urte bizi berritzearen zera hori, su solstizialarekin egiten dena, ze neguko solstizioan gaude, orduan sua egiten da etxe barruan, ez? Udako solstizioan kanpoan egiten da, orduan horrekin oso lotua zegoen, horregatik agertzen da ikazkin modura, beste askotan ez da hori ere esaten, batzutan ere, herri batzutan Larraunen eta Nafarroan esaten zuten, urteak zenbat egun, hainbat gehi bat zeukala. Claro, gauza horiek gaur egun desagertu dira, dokumentatua daude, baina ez dira erabiltzen, zentzurek aurkitzen ez diogulako, ez? Gaur egun beste zentzu bat eman diogu, ez erregalo ekarlearena. Eta Mari Domingi? Mari Domingi nik dakidala bilantziko batean, kanta batean ez horra, Mari Domingi, bai. Baina, claro, gaur egungo gizarteak ere, 21. mendeko gizarteak, pues, olako parekidetasuna edo eskatzen duenez, ematen zuen, claro, Olentzero personajea maskulina omen zenez, naiz eta dokumentatua zegoen, gonadun panpinak eta erabiltzen zirela Leitz aldean, orduan sortu da, beharrak nolabait sortu du personaje hori, personaje operi ekarli modura esan nahi duz, bilantzeko bateko personaje bat zen, ezen zentzorretan personaje mitiko bat edo, ez? Leitzaldean orduan Olentzero gonaduna zen? Bai, eta galtzadun ere bai, Osea, horri importantena zen panpina jartzen zena lehioetan. Ze funtzio betetzen zuen, hori oso zaila da, baina behar bada espiritu gaiztuak eta usatzekoa. Ze hori Pirineotako beste hainbat herritan eta halako gauzak egin izan dira. Beraz guk bihurtu dugu gizon, nolabait? Edo hartu dugu bersio bat gizonezkoarena eta hori zabaldu egin dugu. Bersio hori ja zabaldua zegoelako eta ez gaitezen engaina. Azken 100 urte honetan askoz normalagoa ematen zuelako kalezkale eta ibiltzeko personajea maskulino izatea. Emakumezkoa baino gehiago, ez? Baina, aldatzen ari dira gauzak, Bai, claro, horregatik sortu da Mari Domingi personaje bezala. Gaur egun kasika autonomoa ere badena. Eta zer iruditzen zaizu, Xabier? Mari Domingiren alde, kontra, Olentzero purista horren alde, edo zer den purista ere? Eske galdera izango litzateke zer den purista, eta horrez dago erantzunik, nire edo aur garaiko Olentzero kantatzera eta detzen ginenekoa eta erregalorik ekartzen ez zona, edo nire alabek esan dutena, orduan Mari Domingirik eta etzegoen, ez dute zer ikusirik bat ere, eta bilobarik baldin badut haiena, auskalo zer den, baina oso gauza jakina da, bakoitza bizi duena txikitatikan, hau da, bizitza osoan, horixe dela markatzen diona. Eta nonbaitera joan beharko bagenu, Olentzero bere oinarrian ikustera, eta Olentzero, ez bere oinarrian, baina, tradizioari atxikien dagoen tokian ikustera, ze leku gomendatuko zeniguke? Lesakan esaten dute jatorria hortxe dagoela, baina, hori ez dago dokumentatzerik, baina bai egon dela beti oso bizia, hori egia da, Lesakako partean, Irunen bertan ere bai ez, eta kantatu eta egiten zen, eta atera egiten zen, eta, baina, evoluzionatu du toki guztietan. Hombre, niz esango dizut, bakoitzak berera, ez? Baina, iruditzen baina bazaizu egingo duguna da, eta gaur entzuleak nahi ditugunez amaraunean, eta entzulen parte hartzea eskatzen ari gara, Eguberri egunez, ez? Denok elkarrekin irratia egin dezagun, eta opariak ere badauzkagu eurentzat, eta eskatuko digu konta diezagutela nolakoa den Olentzero euren inguruan, kantatzen duen, ez duen, gonarik baduen, ez duen, espiritu txarrak kuxatzeko balio duen, ala ez duen, enborrietarako iturarik baden, ala ez den. Ziko dugu bidea irekita, eta erantzuten dutenen artean, egingo dugu opari banaketa saioaren bukaeran, Bale? Xabier Kerexeta, mila esker. Bai, zurire. Olentzero ona ekartzagatik amaraunera ondorengo egunean Aitziber Salinas zurekin egongo gara berriz ere amaraunean. Agendan eramango gaituzu, ez? Apuntatuko dut. 2017an ere, Hori da. Eskerrik asko bioi. Bai, zurire. Oroitzen zaitu danean ama, sukaldean egoten zara.